Kaixo lagunok, Pepino naiz. Ziurazki entzun duzue, eskuak ondo garbitu behar ditugula, ezta? Bai, neurriak dira, eta neurriak oso importanteak direla dakizue. Eskuak garbituko dut, horrela. Zer? Horrela ezin da? Zer falta zait? Ura falta zait. Baina ez dakit. Ona da? Baina ideia bat daukat. Eskuak garbituko ditut, baina nik neure burua ere garbituko dut, dutxa hartuko dut. Etorri! Baina arazo bat daukat. Nik ez dakit zer erabili duzuen ondo garbitzeko. Zer erabili duzuen? Beitu, badago hitz bat, nik uste dut aproposa izango dela, ezta? Garbigailua, garbitzeko tresna, garbitzeko makina. Ondo izan behar da, zuek erabili duzue hori? Bai, etorri! Oie, ez da zuen gainatu, ezta? Gustatuko zait garbigailua? Ondo! Banoa! Garbikailura! Etorri!